Oiartzungo udalak Elizalde komunitatearen beharrei erantzuteko 2025ko udaran Elizalde goitik bera eraberritzeko aurre proiektua landu zuen komunitateko kideekin batera. Hezkuntza konpetentzia Eusko Jaurlaritzarena den arren beharrak ikusita ekimena hartu zuen udalak. Proiektu hau legealdi honetan transpatioa eraberritzeko egindako inbertsioen osagarri da eta helburua du eraikina berritzea. Eskola komunitatean azterketa tekniko bat intzen, alde batetik inguratzaileana energetikoki eraikin osoa hobetzeko, legediak gaur egun hala eskatzen dulako, eta bestalde barrukaldea aztertu zen eta proposamena garatu zen. Batez ere metodologia berritara egokitzeko eta baita ere oso zarkituak dauden eremuak berritzeko. Adibidez, HH oso zarra dago eta irakasleek oso argi zekaten nola nahi zuten eraldatu, ez? DBH ere zarra dago, eraikinan zatirik zarrena da, eta LH bai bat zeuden beharrak metodologia berritara egokitzeko. 6 bat urteko obra izango litzateke eta guztira 5 milioi euroko aurrekontua du. Aurrekontua handia izanik, Oiartzungo udalak proiektua LIFE diru laguntzetara aurkeztu du eta aurki espero da Europatik ebazpena jasotzea.